nik poetatzatik dimisioa presentatu nuen kantsantzioaren aitzakiarekin. Baina nola aitzakia hura gezurrezkoa zen, berriz ere hartu nuen eskuan mailua, eta Kantabriako itsasoa jo dut kolpeka. Jurgi Oteitzak ere, Kromlekaren aitzakiarekin dimisioa presentatu zuen, eskultoretzatik. Baina hala ere, inork ez dio Euskal Herriari penamenik eman. Euskaltzaleak ez gara lutoz bestitu. Tente jarraitzen dugu, jakin gabe, munduan behin eskultore bat egontzela Jurgi Oteitzan izenarekin. Nik ez dakit Jurgi Oteitzak zer esanen duen poesi puntuak irakur ditzanean. Behar bada esanen du nik ez dudala bururik. Egia da ez dudala txapelik edo ereinoz koroarik irabazi nahi. Esanen du, naski, Bilbon ez dagoela sobera kanorerik, sobera zentzurik. Eta honekin erakutsiko dit, nola, profetak ere, zorritasunez kutsalitezken. Baina nik azaldu behar diot, esplikatuko diot, zer den, zergatik bera oraindikan ez den Euskal Arimaren zolara heldu. Gu itotzen garen infernu behere honetara. Gu ez gara hemen lasai bizi. Gu ez dugu sentitzen paradisu bat. Dantek ere ez zuen olakorik asmatuko. Hau da, basatza handi bat.